Kaixo, fisika kuantikoarekin jarraituz, ikusiko dugu orain mekanika kuantikoaren abiapuntu bat. Izan zela uhin korpuskulo dualtasuna. Gero ikusiko dugu zein izango den mekanika kuantikoaren bigarren abiapuntua, izango dela Heisenbergen ziurgabetasun printzipioa. Eta hoiekin eta aldez aurretik azaldutako Plancken ideiak, Bohren ideiak eta Einsteinek egindako aportazioekin fisika kuantikoa, mekanika kuantikoa martxan jarri zen, bai? Orduan, uhin korpuskulo dualtasuna, zer da hori? Bale. Hasiera batean, antzinako Grezian uste zuten ikusten genuela argia korpuskuloak zirelako eta gure begietara etortzen zirelako material edo objektu bakoitzatik, edo airean zeuden korpuskuloak objektu horietan islatu ostean gure begietara zetozela, eta bueno, Newtonek ere uste zuen korpuskuloak zirela. Baina hor agertzen dela Huygens eta esaten duela uhinak direla. Hori egon zen ikamika bat, Newton eta Huygens artean, baina Newtonek erabezi zuen, Newton zelako eta Huygens bazen, bai, zientzialari ezagun badu, baina esan Newton, Newtonek esaten badu hori ez da egia, ez da egia. Erabezi zuen Newtonek, eta etorri zen jaun bere zirrikitu bikoitzaren esperimentua egin ostean, gerutzeko dizuet irudi bat, eta horretan gertatzen zana zen, elektroi bat bota egiten zuela, eta elektroiak ez zuela beti partikula batek egiten zuena egiten, bai? Batzutan uhin batek egiten zuela, eta klaro, argi dau, elektroi bat badela partikula bat, korpuskula bat dela, nola liteke uhinaren konportamendu aukitea. Gero etorri zen Einstein eta zen zuen korpuskula, ointxe berton, oin dela gitxi, bideo batean ikusi baduzu ez guztiak, ikusi duzu efektu fotoelektrikoan Einsteinek esaten duela argi erradiazioa badirela fotoi kopuru bat. Orduan, bai korpuskulo, bai uhin, hor bazegoen alako ikamika bat, eta orduan heldu zen de Broglie, 1924 urtean, eta esan daiteke pixkat horrela de Broglie, ni pa ti, ni pa mi. Uhin korpuskulo dualtasuna zegoela esan zuen. Batzutan uhina zirela, beste batzutan korpuskula, eta are gehiago, partikula guztiek bi izaera dituztela. Horregatik argia gehienetan uhin moduan, uhin elektromagnetiko moduan erabiltzen dugu, baina batzutan fotoi moduan erabili dezakegu, efektu fotoelektrikoan adibidez, edo espektro elektromagnetikoetan, salto horietan fotoiak hartu edo bota egiten dira, eta elektroia berez korpuskulo bezala erabiltzen dugu ariketa gehienetan eta azterketa gehienetan, baina batzutan uhin izaera eduki dezake. Hortaz, partikule guztiek bi izaera dute. Orokorrean izaera bat erabiliko dute, baina noizbenka beste izaera erabili dezakete. Orduan, de Broglieek esan zuen, higitzen den partikula material orori uhin bat dagokiola. Higitzen den partikula bakoitzak uhin bat dauka. Bale, eta zer esan zuen? Bale, Planckek esaten dit, energia badela, bere konstantea bider uhin horren frekuentzia, eta Einsteinek esaten dit, masa daukan partikula batek, bere energia horrela erlazionatu daitekela abiadurarekin, masa eta energiaren arteko erlazioa hau izango zela, abiadura honen arabera, berdin du zituen. Egiten badugu, uhinaren izaera daukan zehozer eta partikula duen izaera duen zehozer berdin du egiten dira. Frekuentzia, argiaren abiadura, zati uhin luzera, gogoratu, abiadura badela espazioa zati denbora. Lambda zati periodo, hau da, lambda bider F, bai? Orduan, hau baldin bada C atera dezakegu, hemen esaten duguna, bai? F badela C zati lambda, bai. Ikusten duzue, hirugarren mailan edo bigarren mailan, debatzeko bigarren mailan, azaltzen hasi ginen fisika, erabilgarria dela, nahiz eta fisika kuantikoan ibili, zenbait ideia jarraitzen ditugu erabiltzen. Bale? Orduan, hemen kentzen badugu hau eta hau, atera dezakegu berdinketa hau. Eta hori da, de Broglieren printzipioak esaten duena. Higitzen den partikula material orori uhin bat dagokio. Uhinaren luzera, Plancken konstantea eta partikula horren momentua edo mugimendu kantitatea gogoratu hau zer zen, bai? P, pasen masa bider abiadura. Zer gertatzen da
masa duten edo gu makroskopikoki erabiltzen ditugu, nik hau bota egiten badut, hau partikula esaten jarraitzen du, bai? Buruan ematen dit eta esaten du, baina partikula da. Zergatik? Begiratu Plancken konstanteak daukan balio hori. -34. Uhin luzera super txikia izango da, naiz eta hemen masa handiko edo abiadura normaletan ibiltzen den zehozer sartu. Masa oso txiki bat sartu behar dut hor, edo abiadura oso handi batean ibili behar da, -34 horren kontra zerbait nabarigarri lortzeko. Vale? Orduan, de Broglieren uhin korpuskulu dualtasunak esaten du, higitzen den partikula material orori uhin bat dagokiola. Uhin luzera izango dela Plancken konstantea, zati momentua, edo mugimendu kantitatea.